Uste dute denbora interesgarriak datozela, Donostiako politika gintzan. Beharrezkoa baldin bada etxebizitza Donostian, eraiki egin behar da, eta eraikitzen denen hori dauden esparru guztietan, baino publikoa izan behar du, zalantzarik ez. Hau ditzakularrez eta soilik etxebizitzak eraikitzea. Uste dut badela, altzarekin dagoen zorri historiko bat ere kitatzea. Amaitu gabeko auzoa delako eremu horretan, eta gainera altzak ere behar ditulako kalidadeko gune urbano batzuk. Hiriak nunbaitera begiratu behar balin badu, jakina bigarren etxebizitza bietara da, 10.000 baino gehiago dira eta asko dira horiek. Ezin dugu onartu, persona batek bere bizitzako azken minutuak, azken orduak kalean pasatzea eta kalean hiltzea. Eta horrek esan nahi du, gizarte bezala, udal bezala, hiriko gobernu bezala, oraindik ere, tarea asko pendiente ditugula. Alkate batek, hilaren nortasunean txertatu egin behar da, alkate bat nortasunean txertatu egin behar da, eta nortasun hori garatzen lagundu behar du. Baina jakin behar du ere, behar denean alde egiten.